Aitzi berdain jogo geha, baserriako lehenengo kanporatuk. Eta ikusi-makusi challengea jolastera etorri gara. Estresa da esku hau. Horiak izton kanta mantzu. Grande. Vale. Eska horrei atentzio mantzu maita presentazioan. Baina show. Vale. Haure, erresa. Bota ziguna, Ondo, artista, ez da isilik euten, hori bere faioa. Orbe se mal lavado eta orbera, no me jodas, tío. Baina ez dela oso ondo, gero baita ondo portatu zen baita gukin genuen dueloan baita. Ara, ni ez dakit hau zein da? Jode, ama. Ni bai. Bai, ni bakit. Hola, izena aztu zain. Marrazkilla. Ba, izena aztu zain, barkau. Ni estu baiet. Jo, eski izena aztu zain, ama. Bere bikotia, o zerbait. Hori da. Ni gare piercing asko ituna, ez? Zein da, ez da termo? Ez? Hori, hombre. ¡Ay, la hostia! Nola baita zai, También iba con florecitas, ¿no? Ni bidan en pareja, hori. Joder, ama. Nola baita zai, aztu nintzen. Camilo? Camilo, ai, ama. Neri ez zai gustatzen que me toquen la moral. Baitxe, ez da horatzen, oi, ama. Leche. Barkau, Camilo. Nik ez dakit. Ni a triple. Lehenengo triple. Ez dakit. Zein ezakan tatuaje hori? Bai, ni ez, sí. Zut ez jarri, zein zen? Nire jarri. Miren tatuajekin? Buah, triple! ¿Qué dices? ¡Hala! Miren tatuajekin posez. Joder, haure erresa. Asko izan idazten, Ya está. Ni gare pareja honena nahi hau nahi. Joder, hanbesteko zea enrollatua. Claro, es que ikusut urdina digo, ekip urdina ez. Eta, es que, anaia, anaia da. A ver, ai, la ostra. Ez dakit, No idazten da, ez dakit no idazten den. Faiatzen badet, me mata. Badakit atxe dakala, baina ez dakit nuen. Jarri lau. Ba, hemen izango da. Bai, ez? Ostra, nik ez dakit dugu que tondo idatzi zen, Ja, espero tondo idatzi etela. Nik ez dakit, zein nahi nago hori. Bai. Paleto die puskauta dare. Ez que hori trampa, hori eta a pillar, Hori oso zaila da. A pillar junda. No oso txintxoa naiz. Ni jarri behar de lo peor. Jogurra jarriko base, pista bat. Aitziar, baina ez da dueloko parte horrena. Ez. Eska biztu izan naiz, Nik abixo dizu. Ta, bakarrik pista, base jogurra izango ala esango dizu. Zertzago, gazia o gozoa, nahi jo? Gozoa. Perfecto, ja aukera betu. Buah! Ez da txarra! Baina nortze botazu. Dios! Buah, daka kolore. Kristo, nola, kolako bat mateo. Pixka gehiago ez. Nik urixe duk egite. Vinagrea, gatza, kanela. Ez que dago super salau, tio, gaina. Ez da bain txarra. Gauza pila dazka, pero... Zeintzuk esan? Yogurra, vinagrea, gatza, Vale. kanela, kafea. Eta soja doitako zerbait, Basan dezuna bat... Karameloa, ez? Izan dezun bat gaizki dago eta beste bat ati da. Ja, ez dakiz esan dudan. Bueno, ozpina ez da. Ozpina ez daka? Olioa. Hoi da, bai ez, hori zeuken, bai, hoi da. Ez tenia un garratzai... Buah, kisto, gatz poterria bota diot. Buah. Bueno, hau izan da gure challengea. Aitzi berak esan da asko gustu zaiola indako batido emokun jori ez? Bai, ito etxe gustatu. Espero zuei gustatu izana.
Ta ostegunero gogatu, baserriko appen izango dela, eliminatzen jutien diren parejan challengeak. Ale, erarte. Au!